Eguneroko lanariz egiz, ezin liteke bestela, ipurtazpian kartoia eta aurrean berriz txartela. Baina giroa ikus dezaket, apur bat ilun bezela, garai batean gubio ginen, orain uste dut gehiago garela. Egia da bai, lehen gutxi ginen, ta orain gehiago gaude. Alare euren mutur paretik, ezin dugu egin alde. Lehen batek zerbait jasotzen zuen, orain biok ezer gabe. Elkartasuna diote denek, baina neurrian bazpare. Oso gogorrak izaten dira, sarritan gure baldintzak. Sarri askotan bizkarra eman, baitigu guri bizitzak. Elkartasuna esaten dute, kaleko jendean hitzak. Hitzak politak izanagatik, behar ditugu ekintzak. Aspaldidanik kale gorrian daramaguk bizia. Gizarte hontan gertatzen dena ez alda hipokresia. Orain diotenez enpresari eta bankutara iritsia. Lehen etzeukan izen beharrik, orain deitzen da krisia. Garai hauetan krisia omen da, goiko geruzara igo. Baina alere gure eskaerak jarraitzen dute geldiro. Kale berean, leku berean,
zein elur hemen ez daukagu giro. Bai egia da naiz polita den, denen hitzezko jarduna. Gure tripara ez da iristen, askotan elkartasuna. Kale berean gaudeta ala, jarrai dezagun laguna. Gutxienean ez tedin falta, elkarren berotasuna.